Hiru anaia bardo eta rokere euskaldunen historia kontatzeran atorkizu. Ameriketako estatu batuetako Abaigar herrian, 1980etik euren errautsetako batzuk lurpean dituztenak, eta rokaren historian eta neure bihotzean oso leku berezia dutenak, bizitza aldatuko zidatenak. Maite Makalajan izena dut. Podcasta hiru anaietako birekin 1981ean euren Aida Joko rantxoan egindako elkarrizketa baten audio zatiekin egina da, euren abestiekin osatua. Podcast diska musikal zoragarria, hiru anaien bizitzaren ipuina, egindako lagunen kontuak, historien kantuak, hiru anai bardo txikiak, hiru anai kantautoreak, bakero eta rokeroak, sumin, samin eta kaos, kaskoak jarri eta hemen gozatzeko. Hirugarren kapitulua, hiru anaia bardoak. Abaigar eta gero, gauza asko, bizitza oso aberasgarria, mundua ezagutu dugu, artista eta genio asko, kexa eta damu gutxi dugu, ona da hori. Bai, bardo luzier musikoare ginen karabanan, antzokitan, eta antzoki bat alokatuta finko bertan geratu ginen, Kalifornian, Los Angelesen, eta hori ere aldaketa handia izan zen. Amerikan ikusi genuen lehen aldiz telebista bat, gogoratzen dut, beisbol partida bat. 50. hamarkada seiratik aurrera, kolorizko telebista, 53, 54, 55, Les Paul eta Mary Ford telebistan ikustea adibidez ederra izan zen, euren gitarra duelo ikusgarria 54ean, ezta? Abbott eta Costelloren saioan, euren saio ere izan zuten, saio motzak, bai, eta Elvis telebistan ikustea herrialde guztian izan zen ikaragarria. Zirko karabana, dena jakin nahi dut. Karabana? Zenak esan ezkizut, Bano, Kezia, Lash, Linder eta Florence, eta Padi eta Nan ziren atxona mona zingaro italiarrak, eurak 7. Gero Koronela zegoen, eta Atxak eta Aiana, indiarrak, 3, gero Dayu, Delon, Demin eta Txiu, 4, eta gero Ider, Takama eta Tadla, 3, Ines, eta gu 3, eta Sultan Astoare kontatuko dugu, 22. Bai, Sultan Astoare familian parte zan. Zehatzago bai? Hoxe, esan dizudan azingaroak italiar jatorrikoak, gizona Banok indartxo esan nahi du, Andrea Kezia, eta bisemeak Lash eta Linder, eta alaba Florence. Musikariak, dantzariak, biolina jotze zuten, bai, gure kuarteto kuerda zingaroa ziren. Bai, eta atxona eta amona Padi eta Nan, eskerrak aiei eta amonari Nan eta Andrea Ikezia, engatik ezpazan, ez dakit zengo inon, Inglaterran aurkitu benitunean. Koronela eta Atxak eta Aiana, bi indiar, berarekin beti zeudenak, Koronela, Richard Francis Jr. Koronela, bananazale amorratua, banana kerreak zutan, esnearekin hasita ere, izuare gustatzen zitzaizkian bananak bai, whiskiaz gainera. Whisky-zalea bai, eta whisky botella gutxak erabiltzen zituen tiro praktikak egiteko. Gu eraman gintuen behin baino gehiagotan praktikatzera, bere koltarekin. Bere Colt 45 Peacemakerra. Baina gu musikazalea ginen, ez genuen armekin ezer jakin nahi, eta bera saiatu arren, guk ez genion gogoa hundiri jartzen, eta laster nazkatu zen. Zuek bai begi bakarreko lintzeak esaten zigun, tiro egin eta faiatzen genuen bakoitzea. Oso punteria honekoa, eta 1890ean jaioa. Historia asko kontatitzazken, bazu. Bizitza salbatu zion ere, Dayuri, gerran ezagutu ziren. Historia asko. Harmonika ere jotzen zuen. Indiarrak Atxak eta Aiana. Anai arrebak ziren,
atxakek espiritua esan nahi du, eta Aianak lorea, edo beti loretua, edo. Eta ere bazaldiz, eta arkuz eta labanaz, eta oso trebeak ziren, eta izugarrizko espektakuloa ematen zuten, bai. Txinatarrak daiu jade beltza esan nahi du, uare militarran, gerran ezagututakoak ziren koronela eta daiu, zientzilaria nola bait esateko, eta bere bi semeak Delun eta Demin, eta Labatxio. Delunek esan nahi du ordena bertutetxua edo, eta Deminek esan nahi du bertute diztiratxua edo, eta Labatxio. Udazkena esan nahi dugu. Akrobatak, malabaristak, eta armak, eta ezpatak, eta perkusioak, eta koroak ere bai. Bai, koro txinoa geneukan, Delun eta Demin askotan, eta zen gurekin abesten. Oso ondo pasatzen ginen. Arabea, Ider, eta Takama, eta alaba Tadla. Ider, bizirik esan nahi du, eta hua magoa eta epuin kontalaria zen bere barak ziren. Oso ipuin politen kontatzen zituen, eta haren Andrea Takamak eskuitzalak egiten zituen, eta piano ere jotzen zuen apurtxo bat. Takamak beroa, esan nahi du, Iderrek bizirik eta Takamak beroa, eta gero alaba Tadla. Dantzari ere adarrak, esan nahi du Tadlak. Ider, oso jantzia, hizkuntza asko zekizkin, itzultzaile, William von Humboldten gatik, bazekin euskararen berri ere. Eta Ines? Ines, fakir, kontorsionista egiten zuen pixkat, eta harmonik ere jotzen zuen, abestu ere bai, apurtxo bat. Eta gero filosofo bat zen, esango dizu filosofo bat. Oso historia berezia zeukan, amar, ez da egizan urte egin zituen ziga baten, eta gero desterratua, eta... Bai, eta batzutan desesperantea ere izaten zen, ze... Agian galdetzen zenion, aizu Ines, kandelak non dauden badakizu? Eta berakola erdi trantzean erantzuten zuen, izarren hau txagara iluntasunean. Eta, ez zizun kaso handirik egiten. Aixe, pixkatola denetatik egiten gendun, musika eta dantzarekin, eta gero hori zaldik, eta arkuak, eta malabaristak, akrobatak, buin kontalarik, eta ez beti... emanaldi bera, aldatzen genitun, emanaldi motzak, eta gu erdin eote ginean, trantzizioak iten, eta oso karabana edo trupe edo familia berezia egi esan, bai. Behor bat, erditzen ari da eta arazotxe batzuk dituzte antza. Esku hona du anaiak halako zereinetan, laster etorriko da bueltan. Orain bakarri gaudela, kontu pertsonalago batzuk hitz egin ditzakegu. Utzi grabatzen, ez dugu erabiliko. Gure filosofo Inesek, barek klase asko eta jogak eta errege indartsua esan nahi du Inesek induz. Eta oso errezalea zen, eta... esaera batzuk, beti errebikatzen dituen esaera, eta guk apuntatzen genituen, eta euskeratu, eta emanaldietan ere erabiltzen genituen, bai. Tengabe egoten zen esaldiak errepikatzen, eta historia kontatzen, eta... Esaldiak? Esaldiak, batuko naiz, Ze abesture batzuk abesten genituen, eta erdi bromatan, eta... batzuk rosakonak, eta beste batzuk ez horren beste. Jongo naiz esaten egazu, ze hor ditut apuntatuta uste libretatxo baten. Hau ez da sartuko, lasai. Bat gogaratzen dut. Ze beste egiteko aproposak ziren, izarren hautsa iluntasunean, eta alakoak, izarren hautsa iluntasunean. Historia guztiak, azkeneraino kontatuta beti eriotzean amaitzen dira. Eriotzak ez du argirik itzaltzen, eta holako sakontasunetan hiltzezan gizona gure Ines, bai. Bidea, adibidez bat polita, izarrak, jainkoak, eroiak, eta ezereza eta hautsa besterik ez gara.
Izarrak, jainkoak, heroiak eta ezereza. Bai. Bota gehiago. Ibai eta errekak lurraren zaina dira. Mundua jasaten duen euriaren erorketa amaigabea da. Eta beraz, euria bizitzaren nektarra da. Gure gorputza da lurra. Goazen, gorputz, lur eta mundu honetan goxo eta zentzuz ibiltzera. Hau apuntatu egingo dut. Bai, kristona botatzen zitu. Hazi batekin azten da zuhaitz bat. Zuhaitzak guzti ematen ditzala. Zuhaitz ebakitzen dabiltza nahi ere bai. Tximeletak ez ditu hilabeteak kontatzen, momentuak baizik, eta denbora nahikoa eta soberan du. Liburu batek lorategia ematen du poltsikoan. Hitz handiak ezpatak baino suntsitzaileagoak dira. Zein da bideona? Bideona da izaki bizidunik eziltzeko moduaz hausnartzen duenaren bidea. Beste bat hau politxere. Inork zutaz gaizki hitz egiten badu, segi aztaratu gabe. Ez jarri inoiz zure zoriona pertsona bakar baten almenean. Bida hemen zoriona eta txekabea ere bai. Bat ezin da beti izan zoriontsu. Zoriona eta txekabea elkarren ondoan daude. Ezin da etenik gabeko zoriona bakarrik egon. Berak egin zuen abesti bat euskeraz, zoriona eta txekabea, eta berarekin abesten genuen. Bai, gero nahi badezu gitarra eta harmonika hartu eta hemen lagun batzu izango diegu eta abestuko dizugu, nahi badezu grabatu. Zoriona eta txekabea, zoriona eta txekabea, bat ezin da beti izan zoriontsu. Zoriona eta txekabea elkar maitatzen bai daude. Ezin da etenik gabeko zoriona bakarrik egon. Zoriona eta txekabea, poza eta tristura. Adibidez, barruan dugu Anaia Kaos gerratik bueltan elkartu gintuen egunura. Kaos bera aurkitzea izan zen, ze esango dizut. Ez dago hitzik azaltzeko ze izan zen guretzat Kaosekin berriz biltzea. Gauza da, Kaos erreklutatu zutenean Los Angelesen izan zela. Karabanarekin handik pasaginen aurreko aldi batean.
Kalean erreklutamendu patrulla batekin egin genuen topo, ibiltzen ziren erreklutatzeko gazteen bila, etxegabekoak edo dirugabekoak edo haietako patrulla batekin topo egin genuen. Eta noski, paperik gabeko 3 gazte, 2 gazte egia ginen gerrara joateko, baina kausek adina zuen. Eta handik 2 egunetarako epean erreklutamendu ofizinan aurkezteko agindua eman zioten. Bestela, beratzetik joango zirela, atxilotzera. Karabanara itzuli eta familiarekin itzen genuen, planteatu zen handik korrika ihes egin eta ez itzultzea, baina kaosek etzun ieslari moduan bizi nahi, bere bizi osoa. Eta ofizinan aurkeztea erabaki zuen. Horrela, Los Angelesen All Theateren finkatu ginenean, egin genuen aurreneko gauza ofizina hartara joatea izan zen, kaosen arrastorik topatzen genuen, gerra bukatuta zegoen. Eta holaxe, koronelak lagunduta ofizinara joan ginen, kaosengatik galdetzera. Eta han paperak begiratu eta esan ziguten 2 hilabete zeramatzala nora itzuli etzeukaten veteranoentzako aterpetxe batean. Helbidea eman ziguten eta ilusioa jota ez dakitzen bat autobus hartu eta iritsi ginen aterpetxe hartara. Sarreran galdetu genuen eta atzeko loretokira joateko esan ziguten, han egoten zela beti. Eta hango banku batean eserita ikusi genuenean, imaginazazu, hemen anaia eta biok korrika ziginen beregana, kaos oiuka, baina bere harreratzen une horietzen guk espero genuena bezala izan. Berak buru altxazuen gure gana, begirada guztiz galduta hutsa gogoratzen dugu, eta ezagutuko ez bagintu bezala begiratu zigun. Bere aurrean gelditu ginen, zer egin ez genekiela, berak begiratze gintuen bere begi hutsaiekin, eta une batean anaiak besarkatu egin zuen, gero nik, koronelare etorri zen, besarkadara batu zen, eta orduan kaos negar batean lehertu zen, hitzik esan gabe, eta hor egon ginen laurak lurrean belauniko besarkatuta baztakitzen denbora. Denbora asko kostatu zitzaion tristurari buelta ematea eta bera zena berriz izatera itzultzea. Egia esan, etzen inoiz berriz itzuli gaztetako mutiko alai hori izatera ez. Amets gaiztuak zituen, askotan ikusten genuen bakarrik triste negarrez, baina altzun moduan eramaten zuen eta azkenean bera ere poztu zen gurekin elkartzeaz eta berriz bere lehengo bizitza hori berrorkitzeaz. Gerrati bueltan irrifar bat egiten ikusi genion lehenaldia izan zen bere gitarra maitea berriz berreskuratu zuenean eta akorde bat eta arpegio bajo zituen eta hor irrifar txiki bat ikusi genion. Erlijio eta sinismen ezberdinez inguratuta. Espiritualki ze saltxazta, atrebentziaz bada. Arrazoi duzu, zingaro italiarrak juduak ziren, judutarrak, juduak, koronela kristaua, eta daiu eta familia txinatarrak, budistak, eta ider eta musulmanak ziren. Eta gure naiz, hindua, nola ez beraz ikusten duzu, juduak, kristauak, budistak, musulmanak, hinduak, eta asto bat agnostikoa, bai? Arromatan. Ordan panorama, bai, berezia zan. Eta guk ez erlijio, ez jainkorik ez genuen, ez. 7 urtekin etxea, familia banagaltzen dezunean, ez daukazu borondate honeko jainko batean sinisteko inongo gogorik. Baina egia da gure familia berriak bakoitza bere erlijio eta jainkoen kontuak kontatzen zizkigutenean, asko ikasten genuela eta hartzen genitun mitologia edo fantasia ipuiak bezala eta asko gozatzen genuen haiek entzuten.
Amona nan eta kezia. Amona nan sorgina zen. Ez dago hitzik sorgina. Bere ukendu eta miso zopa eta sorginkeri goixo jakintxu guztiak. Ametxetan agertzen zait sarritan. Asko ikasi genuen eta eskola bat izan zen. Bizitza eskola onena esango nuke. Zirku karabana baten bai, jendea ezagutu eta tokiak ezagutu eta bai, privilegio bat eta bizitza edo bidea ikasketa bat izatea oso polita da eta oso aberatsa, bai. Bakoitzaren begiak, ezta? Bai, gu euskaldun kauboi zuriazal eta gero italoi jito, indio, txino, arabeindu, ez dakit, asko aldatzen da ikuspegia edo, esango duke, bizitzarekiko ikuspegia zabaltzen dizu nolabait. Gogoratzen dut, behin suzko dragoiak ginela esan zeula Daiuk. Suzko dragoia ginela txinatar horoskopoan izarran arabera eta gu erotuta suzko dragoia ginela. Eta handik ez dakit egun edo aste batzutara haren delun semearekin hitz egiten ohartu ginen edo ondo begiratu genuen eta konturatu ginen ez ginela dragoi suzko. Eta zer gara orduan? Eta 1930 urtean baidatu genuen eta zaldi ginen. Eta zaldi. Eta begiratu ondo eta metalezko zaldi. Eta, pozik gilitu ginen metalezko zaldia ginen. Ez ginen dragoi suzko, baina metalezko zaldi ginen. Eta, da juren gana joan ginen. Galdezka, ez zigula ondo esan edo. Eta jakiteko, zer ginen, eta zera esan zigonarek, benetan zertzaren jakiteko, inork zertzaren esaten dizunean, ez fida. Bai, hor Daiuk gehiago ines ematen zuen bere esaldi sakon horietako batek. Euskal, txino, italo, zingaro, metal zaldi banda ginen. Abaigar, Los Angelesen Old Theater antzokizarra erez komentatu dizut, nomada urteak bai amaitu ziren. Bai? Eta nolakoa zen Los Angeleseko antzokizarra? Antzokia Los Angelesen kanpokaldean zegoen, neko antzokizarra. Kanpoan ere bazuntokia atzekaldetik irekia zen, itxi eta irikitzen zen mekanismo hidrauliko bat zuen, oso praktikoa guretzat. Kanpoan ginenean, zaldiak, laban jaurtiketak, akrobata, malabarista eta ezpata kontuak eta izaten ziren ere. Barruan gehiago magoa eta ipuin kontalari eta eskuitzalak, gero Inesen showa, fakir eta kontorsionismo showa edo egiten zuen. Eta aldaketa txikiak ere eta egiten joan ginen. Los Angelesen finkatzeak mantzigun aukera karabanaz kanpoko jendea ezagutzeko eta lagunak egiteko lehen aldiz. Adibidez, gu ginen antzokiak bazituen beste areto txikiago batzuk, beste musikari edo artistek ensaiatzeko erabiltzen zituztenak. Eta ezagutu genuen The Cat on the Net Quartet, familia honekoak ziren hauek eta kontserbatorioan ikasitakoak. Eta beraien soka laukoteak izen hori zeukan kontserbatorioan hasi zirenean. Irakasle batek esan omen zilako beraiek instrumentuekin ateratzen zuten soinua sare batean harrapatutako katu baten marrua zirudiela, ez? Eta urteetan zehar harremana mantendu dugu hauekin. Hau ziren Axel eta Peter bibolina jotzen zutenak, Mike txeloa eta Andriuk biola. Eta gero beraien manager eta perkusionista zen David.
oso perkusionista ona. Eta askotan gelditzen ginen, ensaioak eta gero balkarrekin musika pixka bat improvisatzen eta barre batzuk egiten, eta urteetan zehar gonbidatu izan ditugu gure etxera, grabazioak egitera, gure abesti bat jotzen genuen, beraiek gonbidatzen genituen eta baiek zerbait improvisatzen zuten. Gainera, ez zituzten soka instrumentua bakarrik jotzen, baizik eta hire instrumentuak, egurrak eta metalak, eta beraien kolaborazioa askotan sartu ditugu gure abestietan. Arratsalde batez, hirurak antzokitik atera ginela, bi gizon ikusi genituen mutiko beltzaran bati burla egiten eta berarekin sartzen eta bultzaka eta berokiak kendu nahi zioten. Eta gu bakezaleak bai, baina kaosek ezin zituen injustiziak onartu inondik inora ezin zuen injustiziekin. Eta han joan zen bake pixka bat jartzera eta noski gure atzetik. Eta orduan bi gizon haiek oldartu egin ziren, guri bultzak hasi ziren, nortzu ginen, ze uste genuen, eta zorionez mutikoak une hori aprobetxatu zuen korrika ihes egiteko. Baina orduntxe polizia iritsi zen, eta noski bi gizon zuri ondo jantzitakoak, eta bestaldetik gu hiru gazte ezain ondo jantziak eta kutsu atzerritarrarekin, gainera gizonek esan zieten gu diruak kentzen saiatu ginela eta olako akusazioak egin zituzten eta hirurak kalabozoan bukatu genuen. Eta han ginela ondoko ziegatik gizon ahots bat entzuten genuen, mozkor ahotsa, eta kantariari zen These Walls Can't Stop My Song abesten zuen. These walls can't stop my song. Hasten zon, these fucking walls, horrotzen, tibuetzen gehatzen, these fucking walls, eta guasi ginen, can't stop I see my songs. Eta tipua emozionatzen zan, eta hasi ginen melodiak abesten danak, eta perkusio soinuak iten, beste person bate animatu zan, da, gau politia. Pareta hauek ezin dute nire kantua gelditu edo gorde edo, eta gure umoretsu azkenean berarekin kantatzen hasi ginen, eta koroak egiten, eta horregon ginen ratu luze bat guardia etorri zen arte isiltzeko esanez. Beldur, apurtxo bat geneukan, ia koronelak zer esango zuen, nolako herri eta eroriko zitzaigun, eta zaldikaka jasotzen hilabete dengo ginen gutxienez. Dirudienez, gertatutakoaren testiguren batek edo koronelari abisatu zion, eta bera etorri zen gure bila, familiaren artean fidantza ordaintzeko dirua bildu zuen, eta handik atera gintuen. Handik aste pare batera epailaren aurrean deklaratzera joan behar izan genuen, eta isun batean geratu zen dana, iskanbila publikoagatik, eta hori izan zen dana. Inexen beste esaldi bat atorkit gora, aldela, sekule ez egon epaile baten aurrean, edo asto baten atzean. Koronelak esaten zigun, ez dago balio duen biografiarik, kartzelean pasarte bat ez duenik, eta parre egiten zuen. Eta, hori izan zen dena, eta abesti bat sortzeko materiala atera genuen hortik. Gazten dizkizu da lerro hauekin, kontatzera noak izu, nire burutik pasatako dei batzuk, eta bihotzaren zenbait mezu. Duela hainbat urte heldu nintzen hona, ta ez da ezer aldatu. Urtea pasatuz joan dira baina, oraindik ez zaituzu ahaztu. Bizirik mantentzen hauen gauza bakarra, zure irudi
saiatu arren pareta hauek ezin dute nire kantua gorde nire doinua isiltzen saiatu arren ezingo dute itzultzen naizenean irakutsiko dizkizu gure mendietako txoko guztiak nirekin ezagutu ditzazu oraindik hainbat urte faltarren ez dut itxaropena galduko naiz bizitako azamutzen eta naiz sekula ere damutuko bizirik mantentzen hauen gauza bakarra zure irudia baita nire abestien otzakarra zure oroimenak sortua da pareta hauek ezin dute nire kantua gorde nire doinua isiltzen saiatu arren pareta hauek ezin dute nire kantua gorde nire doinua isiltzen saiatu arren ezingo dute The Three Basque Brothers, hiru anaia bardoak, hiru anaia kantautoreak, hiru anaia abeslariak, hiru anaia ameslariak, The Three Basque Brothers, Sumin, Samin eta Kaos. Eta hori izaten zen gure aurkezpena. Bai. The oldest living language in Europe from Basconia, from the capes of Altamira, Ekain or Lascaux, the oldest living language before Latin. There was a little country by the sea and very close to the Pyrenees mountains. Eta lako kontuk, aurkezpen itzelak bai. Ikusleen artean ere oten ginen, tauka abestu eta itzulpenak egiten genituen. Abestean, euskerak badu zerbait ona, edo osona, 5 bokal bakarrik ditu, erreza da abesteko, inglesez ere bai, italiarrek 7 bokal dituzte, alemaniarrek eta frantsesek gehiago. Zuzena da gainera, eta ez eta tez eta traza politxa ematen diote. Bai, gure hizkuntzalari osabamagoak esana dari, bai. Bueno, bai, eta alde txarrak ere baditu, hain hitz eta batez ere aditz luzeekin askotan letrak egitea ez zain erresa, ez? Ingelesez silaba bat edo bikin denetarik esan dezakezu, baina euskeraz eta diru apurtxo bat, bai, genuen gurea, gero Los Angeleseko klub batzutan ere hasi ginen, garito batzutan jotzen. Bai, eta guk ez genuen disko bat grabatzeko grin hori, ez? Gure lekua eszenatokiak izaten ziren, abesten eta historia kontatzen. Eta ez genuen arrakasta edo famarik bilatzen. Gainera, Inesiek esan oizigun bezala, beti gora begira bazaude, azkenean kaka zapalduko dezu. 94ean
koronelaren eriotza. Los Angeles kanpokaldean bazen banda bat, jendea belurtuta zutena, apaizari deitu zion, xerifari deitu zion, eta hauek iritsi baina lehenxeago, bandako seiri egin zien aurre. Defentsan aritu zirela argudiatu zuten bandakoek, baina koronelaren arma hartzera joan zirenean, banana bat zela hartu ziren. Desarmatua zegoen koronela eta erailketa egotzi zieten eta han amaitu zen banda. Koronelaren azken batalla edo izan zena. Koronelaren azken banana, esan hori dugu guk. Buker arte burrukan. Esko gogoratzen naiz berarekin. Entzun arren kementsu izan zaitez orain hemendik. Urrun joan beharra bai dauka. Entzun arren aizeak dakarren deia nire indarra han behar dute eta lurraldez ezagunetan eguna hiltzen ari da eta zuaitzetan mila begi zelatan dira odole-garri zerotzen baldin banaiz basoitun honen barnean erortzen baldin banaiz gaua den bitartean nire oinek utzitako aztarna jarraitzazu erortzen baldin banaiz. Lagun arrotzen artean eguna argitzen ari da eta bapatean ene inguruan infernua edatu da erortzen baldin banaiz etxaien gorpuen artean erortzen baldin banaiz garaipenaren artean nik hemen utzitako borroka jarrai ezazu erortzen baldin banaiz. Gitarra elektrikoaren sorrera izugarri izan zen, gure bizitzetan, eta ikusiko duzu asko markatu gintuela. Kaos fabrikan hasi zen ere lanean, eta ondoren gu karabanaren kontuak apurtxo bat utzi, eta irira beste lan bat aseran ordu gutxixiago, baina pixkanaka bai eta Leo oso jatorra zen, kondizioak negoziatzeko aukerera izan genuen, bai hori amona zingaroak erakatsia. Bai eta hor oso lan aberasgarri eta politxa zena, mundua aldatzen ari zen, bai gitarra eta amplifikagailu eta mundu hortan sartu ginen, bagenekin zerbait, luthier kontutan ere atxu ginen eta hori garrantzitsua izan zen, lan hartan finak edo izateko. Noiz ezagutu zenuten Leo Fender? Nola ezagutu genuen Leo Fender. Clarence, Leonidas Fender. Guk Leo, deitzen diogu. Kristalezko begi bat du, bai gure Leok, tumore bategatik galdu zuen. Berezker begia, 8 urterekin, bai. Izugarrizko belarri ona, ingeniaritza eta bileziaz, bisioa ere, tipo bikaina. 1909 jaioa, bai, rantxo batean Orange County. Fullerton eta Anaheim inguruan, bai, Los Angeles inguruan.
Jendeak ez daki baina saxofoia jotzen du, gitarrarik baterez. Bere osaba Jonek ere utzi zion elektronika mundua gozatzen, eta bai, esan bezala tipo bikaina. Bere maztea Ester ia ziltzen, kantzarrak jota. Baina Filisekin, ezkondu da, irailaren 20an eta zoratzen dago. Bai, ari eskerrak gure errantxo eta daukagun guztia orduko akzioak genituen, eta 75an basaldu, Leo CBSri enpresa saldu zionean. Bai, Leo eta Telecasterrari asko zor diogu, bai. Bai, eta Stratocasterrari. Bai, Telecasterra 52an atera zela esango nuke, eta Stratocasterra 54an. Bai, Telecasterrak mundu aldatu zuen, bai. Fender Stratocaster, bai, Strat edo Strato. Modelo gitarra elektriko diseinua 54 urtean izan zen, bai, Leo eta Bill Carson, Josh Fullerton, Freddy Tavares, Anaia. Bai, garaionak eta olatua hartu genuen, eta gitarra akustiko amplifikatuak, eta konpondu, eta hobetzen, eta bai, asmakizunak ere, eta dena zegoen asmatzeko apurtxo bat. Orduan esperimentazioa ere, hobekuntza zorriak esperimentatzera ere eramate gintuen, eta baldaketa horiekin, salmentak eta ondo joan ziren, negozioa oparoa zen. 48an sartu zen, konpainian, George eta ondoren Anaia. 2 urte zaritu ziren gitarra prototipoa perfekzionatzen, George Fullerton eta Leo. Jotzen erraza izango zen instrumentu bat nahi zuten sortu. Afinatzen erraza izango zena, erosoa, eta gero volumen handian erabili nahi gendun, nahi zen. Eta hori izan zen helburua. Ondatu gehiago. Mikrofono bakarriko Fender Squire, gitarra teazan 50an, eta, entzien arrazatxo batzuk, konpondu genitun, eta urte bete beranduago edo Telecasterrak 2 mikrofono zituen, egurrezko pieza solido pare bat eta oso soinu berezia. Bai, afinatzen oso errazak ziren lehenengo gitarra elektriko haiek, baina desafinatzen ere, eta gure buru gogorkerietako bat horre lana egiten genuenean izan zen material eta mekanikak bilatzea gitarrak hainbeste ez desafinatzeko ez. Historiako gitarra ezagunetakoa da, bai ez da. 1960 arte etzen erabaki eredu berri bat egitea, asko iran zuen. Gero bai jazz bass eta... Hor geroagoko Hendrix edo Led Zeppelin edo lako taldeen kontzertuetan 2-3 gitarra erabiltzen zituztenean, jendeak pentsatzen zuen baitxurak egiteagatik edo ateratzen zituztela. Baina egia da gitarrak asko desafinatzen zirela, batez ere Hendrixek zeukan jotzeko moduagatik, eta etzen itxuroso geratzen eszenatokian gitarra afinatzen hastea. Orduan, ikutzen zuten jendea, gero gure ibili ginen lan horretan, eszenatokitik kanpo gitarrak afinatzen, eta beraiek ikusten zutenean desafinatzen zitzaizkiela, torri, gitarra aldatu eta kontzertuarekin jarraitzen zuten. Berrogeita hamarkadan faringitis nola zan? Faringitis streptokozikoko. Zerbait izen arraroren bat, baina infekzio bat izan zuen eta bere osasuna gutxitzen joan zen, eta lantegian eta proiektuetan ia ezin zuen egon. Eta bai geski pasa zuen, 3 eta 4 urtearen amaieran medikuek esan zioten 6 hilabete zituela. Eta konpainia saltzea erabaki zuen, erretiroa lasai hartzea, enpresa CBSri saldu zion, $13,000 gogoratzen dut, 56 urte zeuzkan 75ean. Bai, eta sinatu zuen tratu... arraro izan zen, zehalkulari izateko konpromiso hartzen zuen, eta ezin zuen beste enpresa bat sortu 10 urtetan, baina trampatxo bat egin genuen, eta salmenta egin eta denbora gutxira guatzen. Bai, noski. Medikuak eta aldatu zituen, eta
eta medikuek arazorik gabe sendatu zuten hilabete gutxi batzutan. Orduan 6 hilabete bizitza eukitzetik, bizitza berri bat ireki zitzaion eta diru apurtxo batez gainera. Eta guk ere, akzioen kontuekin eta bikain atera zitzaigun. Eta bizitza berri eta ekintzaile fina zenez, konpainia berri bat, sortu genuen eta, Music Man enpresa. Berdina, tresnak eta amplifikadoreak, eta etzan gerrara joan, begi kontuaren gatik, ezkerreko begirik itzuen eta etzen erreklutatua izan. Baina George Fullerton oso laguna zen, eta Kausek 46an ezagutu zuen Los Angelesen, enpresa sortzear zirenean uste dut, gerran izandako lagunak zituzten amankomunean George Fullerton, Arkansaskoa da, eta lagunak ziren, marineak izan ziren biak. Fullerton koronela eta anaiaren gerraren bizipenak, gerra kontu asko entzun ditugu, eta anaiak ere amesgaiztuak izaten zituen. Kaosek gerran lagun min bat egin zuen, inoiz azten ez diren oitakoa. Berak zionez, etzun inoiz pertsona noble edo zintzoagorik ezagutu eta bizitza behin baino gehiagotan salbatu ziola esaten zigun. Mutiloni Darien deitzen zioten, etzen bere benetako izena, baina Darien izeneko Wisconsineko herriska txiki batean jaio zelako deitzen zioten horrela. Soldaduen artean bakoitzaren jaiote herriaren izenarekin deitzea normala omen zen. Guk ez genuen ezagutu, baina Kaosek asko hitz egin zigun beraren inguruan eta kontatu zigun bere historia. Darienek jaio zenetik zailtasun asko izan zituen. 7 hilabeteko haurdunaldi baten ondoren jaio zen, ia jaio berritan bertan hil zen, baina buelta eman omen zion. Eta gero koskortzen joan ala, mutiko ahula zen, auskorra, asko gaixotzen zen, eta gainera Kaosek esan zigunez, bezgaitasunen bat ere omen zuen gaur egun autismotzat joko zutena, baina garai hartan baetzen horrelako diagnostikorik egiten. Gainera 5 urte zituela gurasoa galdu zituen, biak lantegi berean lan egiten zuten eta sute baten ondorioz biak hil ziren. Eta Darien bere amonaren kargu geratu zen, berak hartu zuen, zaindu zuen eta hezi zuen. Kaosek esan zigunez, amona hori pixka bat erdi sorgina edo omen zen, eta esate omen zion mutikoari dana unibertsoa bere aurka eukiarren, bere patuari aurre egingo ziola eta mundu aldatuko zuela, eta gauza handiak egingo zituela. Garai hartan, Darien bezalako aurrak izkutuan mantentzen zituzten familiek, baina Darienen amonak ez zuen horrelakorik egin, eta ikastera behartzen zuen, eta beste edonor bezala bizitzera bultzatzen zuen eta animatzen zuen. Horrela mutiko aulark gorputza landu zuen ariketaren bidez eta hainbat talentu erakutsi zituen, adibidez oso ondo marrazten omen zuen eta margotzen. Eta lan gogorraren ondorioz eta bere amonaren laguntzaz, unibertsoa aurka zuen mutiko hark aurrera egin zuen. Institutoa ikasketa bukatu zituen eta armadan sartzea lortu zuen. Armadan egin zuen lehen egunean hor topatu zen Kaosekin. Bazter batean aurkitu zuen lur jota eta hurbildu zitzaion, animatu nahian eta berarekin hizketan. Eta une hartatik gerran egin zuten denbora guztian, ez ziren minutu bakar bat ere banandu. Bere amonak urte asko lehenago esan zuen bezala, Darienek mundu aldatu zuen. Kaosentzat bai behintzat eta guretzat ere, ze beregatik izan ez balitz,
kaos litzateke gurekin egongo eta mundua oso desberdina izango litzateke guretzako. Gerratik etxera itzuli baino 2 aste lehenago hil zendarien mina bat zapalduta. Kaosek ez zuen inoiz ahaztu eta eskerronez abesti bat eskaini zion. Unibertsoa bere aurka zuen mutiko ahul eta nobleari. Itxitzazu begiak, gogoan izan nire hitzak. Ez baituzu inoiz ahaztu behar, kondairak dioena. Uda garaia maitzean, lehortearen ostean, negua maigabe bat, idatuko da atzapardez baten azpian, hilko da gure lurra, kondenaturik gaude denak, alda ezina baita, kondairak dioena. Baina kondairak ez daki momentu ilunenean, itxaropenaren argia itzaltzear dagoenean, ontasunaren seme gaizkiaren oinordeko, paturik gabeko haur bat dela jaioko, borontate hutsak sorgindutako lurretan, lore gorriak margotzen dituen bitartian, bera jakin gabe mundua bere eskuetan izango da. Itzaltzear dagoenean, ontasunaren seme gaizkiaren oinordeko, paturik gabeko haur bat dela jaioko, borondate hutsa sorgindutako lurretan, lore gorriak margotzen dituen bitartian, bera jakin gabe mundua bere eskuetan izango da.
zinaten gitarra elektriko eta Leo Fenderrekin lanean? Gu ez ginen sartu enpresan 49 arte. Baina kaos bazebilen lehenagotik. Anaiak ere esan zion, hitz egin zion gutaz, eta primera joan zitzegun aseratik. Dirutxapur bat ere egiten genuen, eta oso lan sortzaile eta esperimentala zen giro ederra genuen. Estudiotera ere joaten hasi ginen, gauza grabatzera, soinuak bilatzera, jende ezagutzera, salmenta egitera ere nolabait. Eta musiko asko ezagutu genuen, urtetan eta honek ere lagun asko ditu. Urte desente egin genituen jonda etorri, musiko pila ezagutu dugu, eurak anaiek batez ere, eta show eta jorga asko egindakoak eta show askotan egondakoak gara. Anaia gehiago, agian. Ze eurak jotzen da gehiago biltzen ziren, eta genuen diru apurtxo bat, eta beste ekstra zen guretzat, ez genuen behar askorik, eta nahiko ondo bizi ginen. Gozatzen gendulako zen besterik gabe, eta beti izan geha oso blues zaleak, eta garitu zaleak, eta momentu bakoitzak badu bere musika, eta bizitzan zineak edo literaturak edo liburuak bezala, musikak ere asko betetzen gintuen. Liburuak ere iresten genituen, eta bata besteari pasatzen ibiltzen ginen. Mundua irekitzen du, musikak bezala. Eta garaiko musika zer? Garaiko musikaz zer? Sister Rosetta ipatu deu, ua izan zen izarra, eta ama, ua zan denan ama. Hank Williams eta Johnny Cash eta Little Richard. Eta Elvis. Elvis zer, Elvisena izan zen 55 izan zen. CBS-ko showak 6 aldiz egon zen. 2 hilabetetan. Bai, Tommy and Jimmy Dorsey. 56ko urtarrilak 28. Iokik buruaik. Gero Chuck Berry aipatu harko duke, Johnny B. Good zer da abesti hori. 58an zuzenean pozuen, Albert King, B.B. King, Freddie King, Tarrak, Moody Waters, Fats Domino ere, zegeio aipatu zakegu, Bill Haley, Rock Around the Clock, Blues Shoes, Carl Perkins, Buddy Holly, Richie Valens, bi hauek, zepena. Egon ginen, hiletan. Jerry Lee Lewis, Everly Brothers, Dream, Bob Dylan, eta emakumea Joan Baez. Eta giro grupak, The Chantels, The Shangri-La's, The Chiffons, Cordell Miller edo Cordell Jackson ere haze emakumea. Moon Records zigilua sortu zuena Memphisen 56an uste dut. Ingeniari, ekoizle eta moldatzailea, Alan Page, El Patterson eta Johnny Tate grabatu zituela uste dut. Rock and roll, rockabilly eta country musika aserako zigilu txiki bereziura. Haze emakumea. Literatura eta letrazaleak zarete? 1955 izan zen, eta R. Tolkien eta Lord of the Rings liburu irakurri genueneko ere, tipo bikaina. Koronelaren hiletan ezaguten genuen, ez? Eta asko irakurtzen genuen, eta historia liluragarri haiek, arek ere letraren leio berri ura irikitzegun eta oso irakurtzalea ginen, Tolkienen obra sekulako izan zen guretzako. Linda berriz irakurtzen genituen, hizketaldi luzeak edukitzen genituen, haren inguruan. Letra aldetik eta inspirazio oso handi izan zen. Arren, lehen jaioen jauna edo itzalbeltzak sortzeko unean, inspirazio asko Tolkienen obratik zetorren. Ez zuen liburu bat beso azpian. Tolkien jauna, zuekin egon omen zen. Koronelaren funeralean ezagutu genuen J.R.R. Tolkien. Oxfordeko irakasle zen, gerran ezaututakoak ziren antza,
eta egun batzuk egin zituen gurekin, eta irakurtzeko grina areagotu zigun zalantzarik gabearen historiak liluragarriak. Asko zor diogu berari, eta ez bakarrik bere obrarekin pasa ditugun une goxoengatik. Guri musikaren sormenean influentzia oso handia izan duelako baizik. Koronela, lehen mundu gerran frontean egona, eta gerraren kontua kontatzen zituen, baina onak gutxi. Lehen mundu gerraz hitz egin nahi duzu? Lehen mundu gerra, Bai, badakit, baina kontatu mesedez. 1918, Frantzia, Rusia, Britainia Handia, Alemania, Austria, Hungria eta Italiaren aurka, azkenean 30 herrialde egon ziren sartuta gerran. Bersailesko tratatua eta kontu horiek. 20 milioi pertsona hil ziren. Segi, Otoi. Brusilov, Offensive, aliatuek eta 2 milioi baja baino gehiago jaso zituzten, 1916ko ekainetik irailera. Battle of Tannenberg, First Battle of Mern, Battle of Gallipoli, Battle of Verdun, Battle of Jutland, Battle of Somme, batalla asko. Badirudi gizakiak ez duela historiatik ikasten. Anaiak hausek gerrako bizipenez hitz egiten zuen? Nolakoak izan ziren garaiaiek? Anaia kaos eta gerrako bizipenak. Pearl Harbor ostean gauzak asko aldatu ziren eta bapatean gizondu ginela uste dut. 1941ko abenduaren 7. Kaos anaia soldadutzara joan zen, marinetan sartu zuten eta gerrara joan zen ondoren. Bai, kontatzen zituen gerrako kontuak, eta gitia dena kontatu zigun. Lehen egunak, lehen asteak, sargentu denborak, darien eta lagun arrotzaien historiak, lekuen historiak, infernu historiak, hildakoak eta gaixotasunez hildakoak, zehaztasun gehiagiz agian. Dena gogoratzen zuen, nahiko memoria ona dugu hemen guztiok. Uneok berbiziko balitu bezala batzutan, zirrara garria. Nik ere amaiz gaiztoak izaten dituen sarri eta ez zidan gehiagi laguntzen, egia esateko. Gogoratzen dut, if I fell, if I die, konbertsazioana. Batzeaz? Noski. Denek izaten zuten konbertsazioa omen zen. Eskutitz hori. Erortzen banaiz mesedez, if I fail, if I die, egin mesede hau edo egin bestea. Eta eskutitz hori eman maite dudan ari. Abesti bat, abesten ginen arren. Entzun arren kementxu izan zaitez orain hemendik urru joan beharra bai daukat. Entzun arren aizeak lakarren beha nire indarra han behar dute eta
gitarra elektrikoaren soinu berriak ate asko ireki zizkigun, eta bertan industrial lan egiten egoteak ere aukera asko zabaldu zizkigunez. Eta soinu potente zikinark gure musika sentitzeko modu aldatu zuen, ez? Indar guzti hori probatu nahi genuen, eta industrian egonda ere gure lanetan probak egiteko gure betiko abestiak hartu, eta beste soinu horrekin probatu genituen, ez? Eta horrela adibidez, eskutitza abestian soinua guztiz aldatu genion, ritmoare asko azkarragoa, toke ilunagoarekin, eta hor gure musikaren bidea nolabait pixka bat aldatu genuen, ez? Geroago heavy metala bezala ezagutuko zenaren bidea hartuz. Ezingo dute ikasten dizkizudan lerro hauekin kontatzera noan izu nire burutik pasatako dei batzuk eta bihotzaren zenbait ezu duela inbat urte zen ona ez da ezer aldatu urtea pasatuz joan dira baina oraindik ez zaituzu ahaztu ziri mantentzen hauen gauza bakarra
askaria hartzeko zerbait prestatu digute. Mokadutxo bat hartuko dugu? Bai, gelialditxo bat eta jarraituko dugu.